Bueno, mintzodroma da euskeraz hitz egiteko aitzaki bat, azkenian, mintza praktikan jartzeko ikasitakoa eta bueno, antolatzen da pixkat, mahai bakoitzian 4 lagun esertzen dira, batian bat izaten da euskaraz aritzeko ohitura eta duena, eta beste 3 izaten dira ikasleak. Orduan, 3 gai dazkate, 15 minutu eskaintzen zaizkio gai bakoitzari, eta gai bakoitzaren ondoren formula baten bidez edo maila aldaketak egiten dira, eta horrela jende ezberdina ere ezagutzen dute, eta hori bazkenean pixkat euskaraz aritzeko aukera bat. Bai, dudarik gabe. Urtean euskararen egunean beti egiten dugu, baina bestela ere urtean zehar beste 3-4 mintzodromo ere antolatzen dira. Lagundu behar zaie, ahalik eta aukera gehien ematen beraien euskara hobetzeko.